hasiera hori oso ona izan zen, ze Israela junitzen, da gila esanen ikan espektatiba oso handiak, ze entrenatu gabe junitzen, ze ikasketakin da oso zentrauta egon naiz. Hori, mundakako olatua bakarrikan hartzia onena da, gauza ikan onena, orduan hori gogo askokin junitzen, da hori, garaipena lortzia oso ondo, justa. Debako ere bai, azkenian izan zen, uste eta horrengo proba izan zela zirkuitokoa, eta orduan gogoakin hartu nituen urrengoak ere bai, da oso gusta. Hasiko naiz Kanariaseko txapelketakin urrengo astian, gero Indonesia joango naiz bideo batzuk grabatzea, proiektu batzuk itea, da gero berriro txapelketan. Orduan pixkat danetik ningoet. Urte honetan helburua da nik uste disfrutatzea olatu honak hartzea.